Gaurko musika zuzenean telebista saioa rock and roll giroetan dator. Zaparra taldea izango da gaurko protagonista. Beraz, igo volumena gitarra zorroz datoz eta. Gaur, gurean, Zaparra. Hau gara Endika, Jon Mikel da Mikel. Hasi ginean 2015 urte ingurun eta beste bajista batekin hasi ginean. Etzun gure bilbide berriak jarraitu nahi eta Endika fitxatzea erabaki genuen. Animatu zen, gogotsu zegoen da laurok aurreatia genuen. Eta 9 urte hau zen, pixka gora berak ditugu, batzutan gehiago saiatuz, bestetan gutxio. Proiektuekin gora eta bere dibiligea, kontzertuekin, da baina arte. Bi maketa bat eta CD bat atetugu eta horrekin aurrati dugu, baina arte. Punk rock giroetatik rock and rollerako bidea egin du Zaparra laukoteak. Denborarekin garatzen joan da taldearen musika bidea. Eta rock anitza eta irekia jorratzen du egun bandak. Bai, egile hasiera batean gu lauron aurrekaria punk rocka izan zala, baina geroa taldia pixkat evoluzionatzen jundala eta azkenean Zaparra rock and rollan barne murgiltzea. Bai, eta azken lan hontan fijatze baldin bagea are gehiago. Izan da denbora luze batean sortu dugun lantxua eta ikusten da, estilo ezberdineko rock and rollan barrun, estilo ezberdineko kantua azkaula, batzuk azkarragoak, frenetikoagoak, beste batzuk goxoagoak edo ez hain distorsionatuak, eta egia esan abaniko zabala hartzen dugu. Bai, nik uste nazionalki izango ziala Sekti Sesers, Eskean Kristo, Niko Etxarten traza horiek, rock and roll alai batetik zetoztikena, gero baita ere beste traza igual azkarragoak eta baita ere ondiala, eta gero internazionalki Hives eta ACDC eta olako taldiek beti influentzia eta dian riffako gitarrero gauza horiek hortikan atera izan diala pentsatzen. Bai, alaxe da. Kantak orokorria nahiko azkarra dira, kenduta pare bat kantu, dazkaun pare bat kantu, eta bai, horti dator gure esentzia nik uste. Azken boladan sarri aipatzen da gurean rock mugimendua sartzen ari dela, eta jada ez direla sortzen talde berriak rifferoetan. Musika panorama aldatu da mundu zabalean, baina oraindik badira gitarrak astintzeko gogoz diren banda gazteak. Bai, nik uste gaur egun bastante gauza fresko, diferente egiten ari dela jendia, post-punka, oita rock and rollan astu eta hardcorra rock and rolla egin, hardcore pesauagoa eta gauza freskoak Euskal Herrin ari diala zikin bezalako taldiak, Erdoilek, Guantxe Claytonsak ere bai rock and rollean, eta jende gazte hoi ari dela gaztetxetan, da muitzen, da gero festivala honditan, eta bastante potente bada hola undergrounda hendikan. Bai, Endikak esan bezala, egia da gaur egun globalizazioa duen indarrakin estalpian gatzea holako mugimenduak eta Euskal Herrin hendikan biziri dago zuzeneko estena, Endikak aipatzezun underground hori, gaztetxetako saio izerditzu horiek eta gero igual islatzen da pantailetan beste zerbait, baina biziri beste mugimendua da hendikan. Bai, nik gaina uste gure parte da noi dala indarre ematia, ni bereziri baterieko gore emateio, eta gure ampliak topea jartzituzte, eta guk hor disfrutatik dugu. Nik personalki behintzat eta hauen aldetik ezaki, baina zuzeneko asko disfrutatzen dut, eta ensaioetan da, momentu daude, baina zuzenekoa beti indartsu gustatzen biltzea. Azal berritzen izena darama taldearen estudioko lehen emaitza luzeak. Aurretik putzu sakonean diskoa kaleratu zuten, eta disko berri honetan badira berrikuntzak. Taldeak soinua sendotu du, eta rock and rollaren barnean eremu berrietara bidaiatu dute. Hoi da, lehenengo lantxo bat bain genuen maketa txiki bat putzu sakonetik izena jarri geneiona,
eta hori bai izan pixka momentua tarakatzen eginan zein ginean, zeiten genuen, lau kantatxo atea genitu nola bapatian aranden bertan grabatuta, eta orain bai genitun kanta gehiago urte batzutan hor biltzen jundianak, eta nahi genuen lan borobilago bat atea, guk ere pixkat garai hauetan edo urte hauetan aldaketa bat eman dugu, bai musika aldetik, baina baita ere pertsonalki, eta hori letretan ere nik uste islatzen dela, eta azal berritzen pixkat hortik dator, lan borobil bat sortzetik, eta urte hauetan eman duen prozesu horren emaitza bezala edo. Bai, azkenean leheno Mikelek aipatu bezala gure ibilbidea nahiko luzia izan da, eta ibilbide luzia izateko azkenean bi lantxo bakarri azkau. Orduan, ibilbide luze honetan kantak asko moldatu dira, kanta da azkau hain dela 7 urte egiten hasi ginenak eta bain kaleratu ditugunak. Orduan, bai, hasiera batean diskoa nahiko bariagoa, eta zen, nahiko estilo zebai bariagoa. Dena, lehen esan bezala, rock and rollan barne sartze dugu, baina kanta desberdina, kanta azkarrak, kanta lasai xoguak igual itxaron gela izatiak bezala, edo ez dakit pixutxuguak John Wayne dan bezala. Baina orokorrian hoi, denak azkenean lortu dugu pixkat hildo rock and rollan hortik nola batxe uztartzia, eta alaxe juntzaigu azal berritzen diskoa. Bai, esango nuke gehienak riff gitarrerotik anaztei dela, eta gero basiak uztartuta, sortu dian kanta nahiz eta diferentiak izan, presentzia antzekoa dakate, eta gero letretan ere bai, bastante komuna dan elementua da honik uste, gazte begiradatik nola ikuste duen bizitza eta bizitzako borroka guztik, eta momentuak, eta orduan borobiltzea ala bat gehala legi. Abestien letretan egia historia ezberdinak kontatzen ditugula, urte luzetan gure gazte denbora honetan ere aldaketa asko eman ditugulako, eta horietan kantu bat bada pixkat berezia, Orbanak iruditan diskoko lehenengo abestia, eta bola nahiko antzekoan, Goaiz eta Pilok egia etxian panorama nahiko zaila izan genula, biokatxa mimiziakin izorratu xamar izan genuen, eta historia nahiko, letrak metafora bat edo adierazi nahi du, Orbanak gorputzean izandako erreakzio ilun horiek, iruditan plasmatzeko, baikortasun horta begira, eta pixkat da maitasun histori bat, edo maitasun keinu bat, baina familia arteko maitasun keinu bat, eta egia da, kanta berezia deula diska irikitzeko, eta gero datoz gure gazte garaitako beste maitasun histori batzuk, eta beste zurrunbilo batzuk, eta beste kezka batzuk, baina egia da, kanta hori berezia deula. Diskoa Andoaingo Garate estudioetan grabatzen du taldeak Martxel Arkarazo soinu teknikariaren gitaritzapean. Entsegu lokalean gogor egin zuen taldeak lan, gero estudioan kantuak borobiltzeko. Esatia suertia dakaula, Martxel laguna deu, eta azkenean sortzia dakau Garaten grabatu ahal izan deula CD hau. Garaten ezpana oker 10 bat egun pasa genitun, gero beste pare bat egun nazketetako egon ginen, eta hoxe, politia Garatek zerbait berezia duan puntan, azkenean koberturare justua dago, gure artean family, bertan lotan, eta esperientzi oso borobila da, ez da bakarrik CD bat, azkenean laguntalde bat dago hor goran, esperientzioi bizitzen, eta ni uste horrekin ate dela bai. Zingen zaren aurretik prepatu, gio batzuk eman genitun, pasia, bateria ordenadoretik prepauta, eta guk geolokalian grabatuta, banaka. Eta gia horrekin, ni gainetik hasi nintzen bateria jotzen, eta gero pixkanaka instrumentu izartu genitun, ahotsak, eta azkeneko momentun kolaborazioak, ikutu batzuk, eta Bai, diskoan badia hainbat kolaborazio, 3 bat esango nituzke, ez banaiz.
nahastu zen. Bueno, gero Martxelek ere sartu zituen asuntuak, baina hiru etorri zian gure bisita egitea. Zango ziala Antxon Aranburu sintetizadoriak inibili izan itxaron gelan. Ata Romero bateria natia ibili izan harmonikak sartzen Jon Wayneako, eta azkenik Pello Artabe etorri izan ahotsekin kolaboratzea Jon Wayneen behiko ahots horiek sartzea, eta oso gustoa, kiston girua auki genuen, zerbezatxuak egan ez, eta ondo. Rock and roll talde oro bezala, gitarren presentzia handia da taldean. Zaparran bi dira, eta bakoitzak badu bere soinua eta nortasuna. Bai, hemen magua albokoa, dio. Goaiz artista baek, eta egia esan gure kantak hortikan abiatzeia. Honek 40.000 riffiteko gaitasuna du, eta pixkat hortikan azten geha kantei bueltak ematen, egia joera izan deula igual urte hauetan zati txiki asko sortzeko eta gero pegatzeko, eta orain lehenengo diska hau borobildu eta atea ostean ere pixkat nahi degula ere osotasun batekin ulertu musika eta gure taldeare pixkat aidala sendotasun hori hartzen, baina bai, gitarra festa hau dator alboko mago honen riffetatik egia esan. Bai, kostau zaigu gure soinua bilatzia, ze esan bezala bidea luzia auki deu, gitarra asko pasaitu, amplifikadoriak, eta azkenian ni uste zedontako lortu deula goitza bere zentzila ateatzia. Jomi igual base ritmiko batetik abiauta beak igual gitarra ritmiko paperak eto hartzeu. Piskata pinon junda, eta gero igual nik gainetik piska libreko ibiltzen naiz jolasten. Eta Jomi esan bezala kantak hortik azteia riff potolo batzutatik, eta gero ja hortikan piskat jolasten aztea. Ahotsak dira taldearen beste ezaugarri bat. Jon Mikel arduratzen da lan honetaz, eta melodikoak eta aldi berean indartsuak dira. Zaparrak badu izaera rock-and-rollero ja pixkat sendotzen nahi geana, baina gero bakoitzak ere pixkat nik uste badula bere hildua, eta ni igual bai naiz taldeko poperona. Eta taldeko poperoak ere melodia nahiko poperoak izaten ditu buruan hasieran, eta riff rock-and-rollero batetik pixkat melodia moldatzea, eta bueno, ikasi dugu baita ere pixkat elkar ulertzen, eta bai, melodia batzu badia lasaiagoak, itxaron gelan adibidez entzutetan bezala, beste batzuk kainerogoak eta zuzenagoak letrarekin lotuta, baina bai, nik uste bilatu dugula bai tartekatze hori melodia ezberdinetan eta kantuarekin josteako garaian. Diskoak CD formatuan ikusi du argia, eta era berean ohiko plataforma digitaletan entzun daiteke osorik. Diskoaren diseinu lana Josu Gaztelu artistaren esku joan da. Gure diska CD formatuan atea deu, baina baita ere entzungai dago beste plataforma desberdinetan, Spotify, YouTube eta holakotan. Diseinuan lana gure lagundan Josu Gazteluk eman du aurrea. Bea eskultoria da, eta egira lagun handia deula, eta esan genituen nian beak guztu asko zartu zuen paperroi. Eta egira esan oso guztu gauden nola geratuan bai CD-a orokorkin diseinua eta baita kamiseten diseinuaren. Kamisetak eta diskuak egongo dira Ursuliko tabernetan salgai, eta gero direktuan jotze duen kontzertu guztietan hantxe jarriko duen maitxo bat, xume-xumia, eta guri kasoitea etorri, eta nire batez lagundu baita ere. Aurrerapen gisa Jon Wayne bideoklipa plazaratu zuen taldeak. Lagun artean grabaturiko bideo lan ederra da. Western giroko historia erakargarria. Bertan Kristonak taldeko Pello Artabe abeslariaren lankidetza izan dute ahotsetan. Bai, Jon Wayne bideoklipa sortu genuen diskoan ostian,
Egia diska osoak letren aldetik eta zentzua daukala, eta gero oesteko historia hau izan dela gure perlada bat, txampiñonada bat. Baina puntazo bat izan da egia esan, Pelloren kolaborazioa egiteko aukera izan genuen, Atarekin batea, eta kantuak soinu aldetik hartu zuen oeste kutsu hau. Eta bueno, jo genuen Matxina Hierro eta Koldoren gana bideo grabaketa egitea, aginean grabatu genuen. Eta egia esan, lagun artean eta familia artean iteko lantxo bat izateko itxura polita hartu du. Bai. Azken finean Eskean Kristobet izan da gutzako referente handi bat. Nik uste espaia denak kontzertu gehienak tragat ditugula. Eta sorti auki genuen Pellokin kontaktatu eta seitu beak baiezkoa eman zigun. Hasieran kantuak itxura batzekan, da nik uste Pellok eman ziola bere biertzun tokia. Eta ikearri ondo gatua, begitea esan. Azkenean Pellok baka zerbait berezia kantatzeko garaten. Goatzen naiz garaten behira ibiltze ginala, bideo kantatzen haste ginean dago aparatu txiki bat frekuentzik hartze ditunak. Eta goatzen naiz, Jon Mika kantatzen da frekuentzi batzuk hartze ditun, nik kantatzen duen da beste frekuentzi batzuk hartze ditun. Da Pellok hasi izan kantatzen da frekuentzi guztik betezian. Horrekin bakarrik ikustezu ez, ze astakeri dan tipoi. Baina esan sortan dira aukio behakin. Musikalki herri bizia da Usurbil, eta musika pasioz bizi da bertan. Areneko entsegu lokaletan makina talden saiatzen dute, eta kontzertu ugari antolatzen dira herriko frontoian zein auzo ezberdinetan. Usurbili beti gaude oso eskertu dugu, bai herriari, herritarrei, eta esan dezakegu panorama musikala sortzen dela bai kultur ekosistema honetatik, herriko kulturguneak edo kulturmaiak eta kultureragile sortzen duten dinamika guztitik. Baina baita ere azpimarratuko nukenik gazte mugimendutik. Gazte mugimenduare herri honetan kriston altxorra da, kriston motorra da. Eta antolatzen ditugu mila movida. Eta hortik sortzen dira proiektuak, hortik sortzen dira taldeak, eta hortik sortzen da ilusioa eta arrestasuna ere jende bati oholtza gainera egotzeko edo jauzi hori emateko. Eta bai, egia Araneko entsegu lokaletan talde pila bat gaudela eta horrek ere bere fruitu ematen dula. Baina nik uste herri guztiaren mugimenduan altxorra eta ondorio dela hau guztia. Bai, eta egia Usurbilen txoko pila bat ditugula, kontzertuak egiteko. Tarteka sortze ditugu ere txoko berriak, gaztiok irudimenak ematen digulako beti. Eta bagabiltza baita ere lanian, beste txokoa sortzeko, bai zuzeneko ekitaldiak egiteko, bai sortzen jarraitzeko, bai gaztea biltzeko, eta bueno, hau pixkat mugimendu guzti honen ondorio da, eta proiektua bizirik jarrai ezala, txoko guzti hauek ere bizirik mantentzeko. Diskoa kalean kontzertu bira murgildua da laukotea. Entsegu lokalean bezain beste gozatzen du taldea zuzenean, rock and rollak eskatzen duen izerdi eta berotasuna zainetan. Bai, lehenengo kontzertua justu, eta iran hasiera izan, baina lehenengo kontzertua gaine eman genuen tedia grabatu eta egun berian, hemen Usurbilen. Ensaiatu gabe etorri ginela eta direkto jotzea. Eta gero ja formalkin genuen aurkezpen bat Usurbiko gaztegunean, eta lotu genituen 4 bat kontzertu nik uste gira moduko bat iteko eta kartelera txiki bat atatzeko, publizitatzeko dena. Gutzako egozein leku beharra da, kontzertu eskaini ahal izateko. Egitea nik uste 4 kontan bat etorriko gehala eta xalia gehala gaztetxe ambiente horta.
gustatzen zaigu bertan sortzean, da uste gure musikare hortako aproposa dela, hor sortzean ez dakit. Izerdi, bulla eta ez dakit, berotasun hori gutzako, ni uste rock and rolla gola ondo bizi deula, hori da gutzako rock and rolla bizteko modua. Bai, nik uste azkenean, hain ondo eman da Laurok, begiz-begiko konexioak momentu batzutan iteizue barruko grinoi ateatzea eta muitzen hastea ero bat bezala eta beste momentu batzutan sentitzen beste erabatea eta bai, energia kutsagarri hori bakau elkarren artean eta politia gertatzegu gure artean pasatzean. Izan ere taldearen hurrengo asmoa zuzeneko emanaldien zerrenda handitzea da, Euskal Herriko txoko berriak ezagutzeko. Era berean, entsegu lokaleko lanak ez duetenik, eta kantu zirriborro berriak lantzen ari da taldea jada. Bai, aurrerantzean gure ideia jarraitzia zuzenekoak ematen, hor sentitze gehalako erosoen, eta hor endikak esan duen bezala gure emozioen kutsadura eta esplosio hortan sentitze gehalako gustora. Eta Euskal Herriko txoko ezberdinetan bidaiatzeko eta ibiltzeko desiatzen, egia esan. Hasila gehala honezkeo kanta berrik egiten, azkenian, beti iguala gertatzea ez, CD bat grabatzezu eta lehen aipatu bezala, igual gure kantu bat bestek igual 6 urte azka. Hortuk evoluzionatzen guaz eta kantu berrik sortzen jundia, ez dituguna grabatu. Hortxe, gure erronka baintxe bertan kantu berri horiek bai forma ematen jutia da eta etorkizunean beste lantxo txiki bat grabatzea. Azkenean musikan importantena ere hori, izatea, gozatzia eta gozaraztia baita ere. Hori da, eta polla egin bat zare, zegeu bezala janeko aberin da kau bagoitzak, belarri batian minimo batzuk bitan bai, así que gogor bai, baina hoitxe.